Krisi ekologikoa fase kritikoan sartu da. Neurri drastikoagoak behar dira eta aldaketa azkartu beharra dago. Ez diot nik 2023ko ekintza klimatikoaren egoera txostenak baizik. Krisi ekologikoak eta ohiko energia iturrien agortzeak atakalarrian jarri du gaurko garapen eredua. Munduko ekonomia inoizko transformazio edo egokitzapen handiena egitera behartuta dagoelarik. Eraldaketa eta egokitzapen hori nola eta zeinen mesedetan egiten den hori da gaur orain jokoan duguna. Energiari dagokionean ekoizpen eta kontsumo eredu berri batera moldatu beharrean gaude. Baliabide iraunkor eta berriztagarrietan oinarrituko dena. Donostiak ere ezinbestean eutsi behar dio eraldaketa prozesu honi. Are gehiago, Donostiarren ongizatea eta Donostia beraren biziraupena bermatzeko prozesu hau interes orokorraren zerbitzura jartzea beste aukerarik ez dago. Larrialdi klimatiko egoeran, administrazio publikoak aitzindaria eta eredugarria izan behar du bere jardun eremuan. Baina ez hori bakarrik, sektore publikoa interes orokorra lehenetsiko dela bermatzeko dago. Energia gizartearen ongizatea bermatzeko funtsezko ondasuna da. Hala ere, gaur-gaurkoz, energia sektorea irabazi interesen arabera jarduten duten enpresa eta inbertsio funts handien esku dago. Eta energia sektorea demokratizatu egin behar da. Premiazkoa da, bestelakoan ez da izango energia trantsizio justu eta iraunkorrik. Prozesu horretan, sektore publikoak, gizarte zibilak, ezagutzaren eragileek eta eragile ekonomikoek batera parte hartu behar dute. Eta ekimen publikoari dagokio, prozesua bera gizartearen interes komunaren zerbitzura gauzatuko dela bermatzea. Erronka klimatikoan aldi berean erronka demokratikoa bai da. Helburu horrekin jarduten du EH Bilduk, eta helburu horrekin hainbat ekimen aurkeztu ditugu. Azkena iazko azaroan, udalbatzan onartu zena. Donostian udal energia bulegoa sortu eta martxan jartzeko eskatu genuen udal gobernuari. Krisi ekologikoa azkartzen ari da eta klima aldaketaren ondorioak gero eta nabarmenagoak dira. Horrek nahita ez egin beharreko trantsizio sozioekologikoa azkartzea premiatzen du. Herritarrak egoeraren jakitun dira. Gizarte zibilak urteak daramatza energiaren alorrean alternatibak lantzen. Hala nola, autokontsumorako energia berriztagarria ekoizten bai modu individualean, bai komunitatean. Eta gaur, orain, herritik eta herritarrek sortutako alternatibak bikoizten eta azkartzen ari direla ikusten dugu. Donostian ere badaude horrelako ekimenak, Igeldoko kooperatiba energetikoa kasu. Edo, egun hauetan, Añorgako eguzki plaken lehen instalazioa aurkeztu berri duen Añargi energia komunitatea. Kaixo, Mikel Alkorta naiz, Añargi energia berriztagarri komunitatekoa, Añorgakoa. Eta gaurkoan gure lehenengo proiektua aurkeztu dugu, instalakuntza fotovoltaiko bat, eta bertan autokontsumo partekatua egin nahi dugu. Bertaratorri dira EHUko Smart Grids Mastera ikasen ari direnak, baita ere udaletik hainbat zinegotzi, eta baita ere beste gauzatatik kezka bera dakaten auzoki batzu, Ganbara Berritikan, Pasaitikan, Igelotik, nidakia gutxira. Animatu horrelako proiektuetara, komunitatea sendotzeko, energia berriztagarrien alde egiteko, pobrezia energetikoari aurre egiteko. Gaur-gaurkoz hau da lehenengo proiektua. Proiektu honek 76 plaka fotovoltaiko dazka, guztira 41,8 megawatioko potentzia duena, eta bertara gaur-gaurkoz 21 hornidura puntu dazkagu. Pentsa 76 plakekin, ia plaka eta laurden izango lukela gure hornidura puntu bakoitza, sorkuntza almen aldendikan. Eta etorkizunean badugu gogo bat udaleko eraikin publikoetan nolabait gure sorkuntza aldera zabaltzeko, eta baita ere saiatuko gera teilatu pribatuetan parte hartzen. Horretarako badugu lantalde bat, eta dagoeneko bilera asko lortu dituenak, eta aurrekontu prozesu batean gaude. Haien teilatua ikerkuntza bat egiten ari gara, proiektatzen ari gara proiektua, eta haiekin itzatzen ari gara zeta nolako akordioetara iritsiko daitezkean sorkuntza egiteko. Ikusi dugun bezala, norabide horretan eragin nahi duten herri ekimenak sortu dira, eta tokiko erakundeen ardura da prozesu horiek erraztea eta laguntzea, abian dauden prozesuak eta abiatzear direnak. Donostiarrei berriz, dei bat. Ez gaitezen zain egon, ezin gara zain egon, aurrea hartu, egin gaitezen gure bizitzen jabe, beharrez behar, alorrez alor,
Baita energiarenean ere, kooperatiba energetikoak eratu, energia komunitateak sortu, pausu txikiak emanez garaipen handiak lortzen direlako, energiaren kontrola herritarren eskura.